Gai honetako sarreran ikasi genuen langileek jasotako soldatak eta merkatuan fikatze diren prezioak nolabait lotutak daudela. Urtero, konturatuko gara, ondasun eta zerbitzuen prezioak gora egiten duela. Baita ere, ikasi genuen, prezioak gora egiten badute eta soldatak mantentzen badira, kontsumitzaileek erosketa ahalmena galduko dutela, eta horregatik izango da garrantzitsua prezioen igoerak nola ematen diren aztertzea. Gobernu eta enpresa buruek prezioen igoera azterketa sakona egingo dute, urtero politika makroekonomiko zuzenak hartzeko. Inflazioa zer den ikasten hasiko gara eta inflazioen arrazoiak aztertuko ditugu ondoren. Estatistikako Instituto Nazionalak urtero argitaratuko du erosketa saskiak jasaten duen prezio igoera. Erosketa saskia, oinarrizko kontsumo talde bakoitzeko produktu adierazgarrien hautaketa bat da. Adibide moduan, esnea, ogia eta arrautzen prezioak aztertuko ditu, beste askoren artean. Prezio igoerak jasotzerakoan, bataz bestekoa kalkulatuko du, eta prezio igoera hori inflazio moduan adieraziko du. Inflazioa, kontsumo prezioen indizea bezala ere ulertu dezakegu. Prezioak handitzearen edo inflazioaren arrazoiak bi multzotan sailkatuko ditugu. Alde batetik, eskari inflazioa aztertuko dugu, eta bestalde, kostuen inflazio. Eskariaren inflazioan murgiltzen bagara, konturatuko gara prezio igoerak hiru talderen eskaria igotzeagatik emango direla. Lehen taldea, enpresak dira. Enpresek, etorkizunerako espektatiba onak izan da, kapital ondasunetan inbertsioak egingo dituzte. Kapital ondasunen eskaria handituz. Eskaria eta eskaintza aztertu genuen gaian, ikasi genuen eskaria igotzen bada, prezioak ere igoko direla, merkatuko oreka lortzeko. Bigarren taldea, sektore publikoa izango da. Gobernuak, herrialdeko azpiegitura hobetzea erabakitzen badu, horretarako behar diren ondasunen eskaria ere handituko du. Hirugarren taldea, familiak izango dira. Familiek gutxiago aurreztea eta gehiago gastatzea erabakitzen badute, kontsumo ondasunen eta zerbitzuen eskaria handituko dute. Laburbilduz, eskaria handitzen bada, normalena izango da prezioak ere igotzea. Honela, urte amaieran, ekonomiak inflazioa jasanez. Bestalde, prezioak handitzearen bigarren arrazoi nagusia, kostuen inflazioa jasatea izango da. Naturbaliabideak garestitzen badira, eskariaren igoeraren ondorioz, ekoizpen prozesu osoa garestituko dira. Ekoizpen kostuak handitzen badira, ikasi dugu ekoitzitako ondasunen prezioak ere igoko direla. Esan dugu, prezioak eta soldatak lotuta daudela. Ikasi dugu, prezioak igotzen badira, baina soldatak ez, kontsumitzaileek erosketa ahalmena galduko dutela. Horregatik, langileek presio handiak egiten dituzte langileen errentak igotzeko helburuarekin. Honekin lotua, langileen soldatak sektore eta enpresa ezberdinekin alderatzen baditugu, eta aldeak nabarmentzen badira, langileek soldata handiagoak eskatuko dituzte, haien lanaren truke. Soldatak handitzen badira, ekoizpen kostuak ere handituko dira, eta ondorioz, ondasun eta zerbitzuen prezioa ere igoko da. Prezioak igotzearen beste arrazoi nagusia, enpresek prezioak erabakitzeko ahalmena dutela izango da. Zenbait sektoretan, enpresek boterea izango dute prezioan eragina egiteko. Margin handiagoak bilatuko dituzte, eta horregatik haien produktu eta zerbitzuen prezioak igoko dituzte. Prezioak igotzearen azkeneko arrazoia, diruaren prezioaren igoera izango da. Bankuek maileguak egiterako orduan, interesak garestitzen badituzte, enpresek jasan beharko dituzte kostu horiek. Ondorioz, galerak ez izateko, produktu eta zerbitzuen prezioak igoko dituzte. Laburbilduz, prezio egoerak, bai eskariaren hazkundearen eta baita ekoizpen kostuen hazkundearen ondorioa izango da. Esan dugun moduan, estatuak politika makroekonomikoak aurrera eramango ditu inflazioa kontrolatzeko eta kontsumitzaileek erosketa ahalmenak ez galtzeko.
Hurrengo bideoan ikasiko dugu inflazioaren ondorioak zeintzuk diren, eta baita inflazioak dituen mugak zeintzuk diren ere.